Hello, base camp. There are news. I saw 5-10 minutes ago, but I didn't see anything. Vadim, now yes, we can see them. They are close. Guztiok daramagu motxila ikustezin bat gurekin. Ireki eta beldurrak sartuko ditugu. Ahaztutako irribarreak, ametsak, ezkutatzen gaituzten maskarak, zure begirada eta munduaren amaiera. Sartuko dugu haizea, egun senti gorri bat, bizi ez dugun bizitza hori. Musu bat sartuko dugu, zauri baten alboan. Sartuko dugu zulo bat. Eta guztia eta gehiago sartu dugunean, bizkarrean jantzi eta ibiltzen hasiko gara. Mundura abiatuko gara, eta mundua bera ere motxilan sartuko dugu. Zer dara mazu zure motxilan? Mendira igo edo mendite jeisten zarenean, ogo. Oso betea dago zure motxila, pisutxua da. Joder, ze galdera zaila. Irakurtzen nintzen zeuten kotxoa. Ez dakit, jode.